Lanbide Ekimenak programak profesionaltasun ziurtagiria duen ikastaroa sustatu du 18 urtetik gorakoentzat. Ume eta gaztentzako hezkuntza aisialdiko jarduerak dinamizatzea izeneko ikastaroak 160 orduko iraupena izango du eta azaroan hasiko da. Matrikulatzeko epea irekita dago jada. Lanbide Ekimenak zentroak profesionaltasun ziurtagiria duen ikastaroa jarri du abian, esan bezala, ume eta gaztentzako hezkuntza aisialdiko jarduerak dinamizatzea. 160 orduko iraupena izango du, 150 ordu zati teoriko alantzeko eta beste zatia alde praktiko alantzeko. Euskaraz izango da, goizez eta arratzaldez, larunbat eta igandetan azaroaren 16tik maiatzaren 14 arte, Barrutia inguruko Mariene baserrian. Lanbidek homologatutako prestakuntza ekintza honek 15 plaza ditu eta kostua 450 eurokoa da. Parte hartzeko 18 urte izan behar dira eta derrigorrezko bigarren hezkuntzako titulua izan behar dute interesdunek. Interesdunek informazio gehiago lor dezakete 94625 telefonoan edo helbide elektroniko honetan administrazioa abildua lanbideekimenak.eus.